Iragan irailaren 24-tik 29-ra, Erromak Gipuzkoarren 2 erromesaldia terpetu zituen. Katekisten jubileua eta Elizbarrutiek antolaturiko erromesaldia. Talde batek zein besteak ekitaldi ezberdinetan parte hartu zuen. Joan den larunbata berezi izan zen bientzat. Mezaren aurretik gure Elizbarrutiko ordezkaritza batek Leon Amalau Aita Santuarekin egoteko aukera izan zuen. Taldea osatu zuten parteideek Aita Santuari gure Gotzain eta Elizbarruti osaren zorion agurra helarazi zioten. Une benetan berezia. Ez ziren gutxi izan lehengo larun batean gazte bokazio pastoraltzako arduradunen eta eragileen Elizbarrutiko topaketara hurbildu ziren parte hartzaileak. Fernando Gotzainak zera esan zien, era honetako ekimenek etorkizuna elkarrekin amestera gonbidatzen gaitu. Gazte eta heldu denok elkarrekin. Igandean Errenterian migratzailearen eta refuxiaturen mundu jardunaldia ospatu zen migranteak itxaropenean misiolari lelopean. Mezaren ostean parte hartzaileak kalejiran bazkaltzera joan ziren. Ondoren jaiak bere bidea jarraitu zuen hainbat herrialdeetako musika eta dantzekin. Topak eta ederra.